Motxila hogeita bat sortu zen 2005 urtean. Beraiek ere musikaz gozatzeko eta elkarrekin ekipoan zer egiteko. Gure lehendabiziko kontzertua iraun zuen 4 minuto. Badugu ordu eta laurdeneko repertorioa. Nola bihotzez egindako proiektu bat da, egia esan bidea oso horreixa izan dela. Cochi, Romero canta No somos distintos. Drogas canta Somos la manda. Beraiei esker ezagutzera eraman gintuzte. Autistics? Sí. Hemen jo zuten, eta gero gu joan ginen Londresera. Trapuriko dago hemen? Aintzane, trapua. Aquí. Denok egin behar dugu bat, ez, gizarte hori aldatzeko. Bere lagunak hor daude, deitzen diote afari afatzera joateko, herritako festetara joateko. Osa, que fandangeoa gustatzen zaizu. Zara pixka fandanga? Bai. Ikusten duzuen bezala, gaur Nafarroako Down sindromearen elkartera etorri gara. Eta bertan, Ainhoa eta Aintzanerekin egin dugu hitzordua. Ainhoa eta Aintzane nortzu diren? Motxila hogeita bateko bikide. Hemen egonen gara, zai? Hemen gelditu gara eta. Kaixo! Egunon! Baita zurire, Aintzane! Zer moduz? Bien. Ongi? Bueno, prest? Gurekin patata tortilla egiteko? Bai, noski. Patata tortilla esan zenuen, Bai. Vale. Eta erosketak egin behar ditugu? Bai, orain jongo gara, Bai? Venga, baduzu zerrenda eta dena, ezta? Pues venga. Venga, guazen. Kanpora, listo. Bai. Ze polita elkartea, Jo, berria. Bai, oso polita. Venga, ala, guatzen barrura. Zer erosi behar dugu? A ver, Aintzane, lista. A ver, Aintzane, lista. Atera lista, a ver. Ajo. A ver, ajo. Baratxuria non dago? Eskatu berari. Buru bat? Bat. Uno. Bai. Gero, Cebolla. tipula. Joango gara horrera, Bai, ez, bestela geratzen da. Tipula. Bai, uno. Una. Patata. Zema patata. Lau edo horrela? Bai. Iru. Ikusi. Tres. Eta zer gehiago, a ver. Huevo. Aquí todo tenéis un hija. Vale, listo, zenba da horrela. 2,27. Bene imar dugu superona, Hombre. Tortilla. Ay. Ahí. Patata, tortilla, bueno, de chupi, pachikoin. 3, 2, 5 y así. Oso ongi. Muchas gracias. Vale. Hala. Venga. Salga, rico. Vale, agur. Hau da zuen elkartea? Bueno, listo. Patata, baratxuria, arrautza, tipula... Hasi behar gara, ja lanean, ez? Zuk zer egin behar duzu? Huevo. Arrautzak? Venga, bale. Zuk arrautzak, zuk Ainhoa? Nik tipula egingo dut. Tipula. Eta ni hasiko naiz patata zuritzen? Bai? Venga, ba. Venga, Bale? Eta bitartean hasiko gara pixka bat lanera, venga. lanean eta hitz egiten. Bai, noski. Hombre. Bale, a ber, motxila hogeita bat. Motxila hogeita bat da zuen taldea. Todo un poco. Nik zuk egin, bai? Zuk egin Aintzane, bai. Bale. Ui! Noiz sortu zen motxila hogeita bat, Ainhoa? Motxila hogeita bat sortu zen 2005 urtean, orain dela 13 urte. Eta nola sortzen da? Zergatik sortzen da motxila hogeita bat? Ze ikusten zenuten beharren bat? Bai, guk ikusten genuen bat zegoela gabezi bat, ez? Eta Ay, se va. Nora doa? musika munduan eta musika mundua asko gustatzen zaigu Mari Jose eta bioi. Mari Jose da motxilako kidea ere bai. Bai. Eta beraz elkarteko koordinadora da, eta bueno, pues, askotan jotatzen ginen eta hitz egiten genuen
gure afizio hori, Gero kenduko dugu lasai, Aintzane. Dios. musikaren afizio hori eta Bai. diskapazidadearen inguruko behar hori, ez? Bai. Baina- Marijosek ere badu semea, ezta? Hemen Hori da. elkartean. Bai, Borja du izena eta No puedo. berak saxofoia jotzen du. Quieto. Geldiko! No puedo. Txen, gero kenduko dugu, Aintzane. Bai, Orain- utzi, ez da importante. Mira, garbituko ditu nik eskuak. Momentu bat, Por Dios. Eta sartuko dut behatza. A ber, Ba, bi, Eta hiru, a ber. Naufrago, venga. Venga. Hor, kaina eman ya está, horri. ya está, ya está, ya está, ya está. Mira, Hala, ya listo. está. Oh, Ai, Listo. ama, ai, ama. Bueno, orduan beharra ikusten zenuten. Bai, beharra ikusten genuen, eurak ere musika elkarrekin egiteko. Hori zen ikusten genuen hola, beharra. gallinas. Ez daude hemen oioak. Zare, baian. Zer da hori? Tengo miedo. Las gallinas ez daude hemen. Ez zu. daude hemen. Bai. Oso ongi, Aintzane. Hola. Eta- Hola, gallinas. Eta? Eta pixka izan zen hori ideia behar hori, ez? Behaiek ere musikaz gozatzeko, talde bat egiteko eta elkarrekin ekipoan zeozer egiteko. Eta orduan Bai. hasten zarete zuek, esan dezagun, bolondres gisa, Bai. talde hori martxan jartzen, kideak, elkarteko kideak direnak ere bai parte hartzen bertan. Hori da, bai. Eta bazituzten ja musika ezagutzak eta zeren horri ikusten ditugu haizezko instrumentuekin, Bai. perkusioarekin. Bai. Ja, bazekiten? Ba, begira, asoziazioan, elkartean, bazen musika asignatura bat. Bai. Eta, bueno, neska mutilei joaten ziren eta egiten zuten flauta eta solfeoa ere egiten zuten. Kontutan hartu behar da bai, solfeoa egiten dutela koloren bitartez. Koloren bitartez. Hori da. Ez da do, re, mi, fa, sol, hasi. Ez. Ez, dira koloreak. Ai, ba. Do da beltza, re Ja. da, orain memoriz ez da izore. Ja, baina koloreak. Berdea, Bai. mi urdina, fa laranja eta horrela. Ja. Eta Jo, behaiek partitura irakurtzen dute, baina koloren bitartez. Koloreak ikusten dituzte. Jo, ikusian nituen trikitrilarien partitura batzuk zenbakiekin, Bai. baina koloreekin, ez? Begira, orain beste, Bai. beste metodo bat edo. Bai, metori existitzen da, bai. Ja. Bai. Aintzane, eta zenbat urteia motxilan? 13. Ah, 13 urteia! Me dio Marijose. Mari Jose sartu zintuen, bai. Eta noiz ensaiatzen duzue? Egunero, ensaio? Los martes. Aste hartetan ensaio. Osea, gaur ensaio. Joder. Bai. Gaur daukazu ensaio. Hoxe. Zer ordutan? Yo no sé. Ez dakitzu zer ordutan? Zer dutan, aintzane? De 7, yo no sé. Nori. Zazpitan hasten zarete. Bai. Eta gero gehiago. Ez? Eta bukatu, egoten gara ordu eta erdi, zazpitatik 8 erdietara gutxi gora bera. Bai. Eta bolondresa juntatzen gara atxaldeko 5etan. Osea, ja Osea, aurretik, lehenagotik? bai, Bai. 5etan ja juntatzen gara eta hor egiten ditugu konposizio berriak eta pixkat taldearen norabidea ere zertu eta zeekin, ze ez. Zer gertatu zaizu? El ojo. Tipula. Negarrez hasiko da orain antzane. Tipularekin negarrez. Tipula. Jo! Ai. Ay. Zer esan non? Lehen esan duzu, hasi zinetela pixka bat, beraien helburu bezala. Bai. Baina, karo, guk motxila 21 beste era batera ezagutzen dugu. Claro. Suposatzen dut, hasieran. Karo, emanaldiak eta ze egiten zen ituzten, hemen bertan elkartean edo... Bai, gure lehendabiziko emanaldia izan zen elkarteko. Txen pixka bat, bira, Aintzane. Aino hasiera Ja, negarrez. negarrez! Negarrez! Tipula! Ez nuen kontatzen honek ere, ara, korritu zain dena, pintura guztia, ai ama. Eta orduan, hori. Hori, elkarteko Gabonetako festan, Bai? egin genuen lehendabiziko kontzertua. Eta gure lehendabiziko kontzertua, Bai. iraun zuen 4 minutos. Ai ba! Osea, que pentsa. Bueno, Eta gaur egun, bueno. badugu ordu eta laurdeneko repertorioa. Osea, pentsa, Aldatzen da, Bai, lan asko dago, egia esan. Eta lan asko. elkartean bakarrik, ez zarete aritu. Hoi da. Hemen eman zenuten lehenengo kontzertu hori, ordungo elkartean, Bai. baina gero nola pasatzen zarete? Edo ze gertatu zen? Zuek hasi zineten kanpora ateratzen, jendea enteratu eta jendeak nahi zen zuek joatea, nola izan zen hori? Bai, bueno, egia esan... Zertan garbituko ditut atatzak, Bai.
segitzen dut? Bai, lasai. Ba, tarte horretan, lehendabiziko 4 urteak egon ginen elkarteko Gabonetako festa horretan jotzen. Bai? Baina, bueno, taldean Mikel Barrenetxea dago. Mikel Barrenetxea hasieratik dago gurekin. Eta egia esan, bera da taldeko visionarioa, ez? Eta beak ditu kontaktuak ere bai. Musika munduan, kontaktuak. Hori listo? Bale, pues horrein mitxeiten dugu, bale? Eta? Kontaktu horiek guretzat izan dira oso adierazgarriak, nolabait ezagutarazi egin gaituzte, ez? Beraien bitartez. Eta hitz egiten ari naiz drogaz eta kutsitaz, ez? Bai. Baita ere Elpiñaz egon zela bajista bezala. Eta, bueno, beraiei esker, nolabait musika munduan ezagutzera eraman gintuzten. Gero bai gure trajektoria egin dugu, gure bidea egin dugu, baina beraiei esker, nik esango nuke beraiei esker, pixkat ezagutzera... Leiho bat izan dira zuentzat, ez? Bai. Aintzane, Ainoak esan du kutsi eta eldrogaz. Zer moduz beraiekin? Bueno, trapuriko dago hemen? Egongo da, baina... Uzten diazuko teiatzen, a ber, Aintzane, trapua. Aquí. Hau da zure sukaldea. A ber, trapu bat, eskua lehortzeko, behar du. Hemen, hau? Venga, hau bera. Ez, hau ez da, ez? Bai, hau, jazta, begira. Hori, venga. Listo, begira, polipolitxa, berdea. Nik ez dakit, hau elkarteko sukaldea da, eta nik ez dut ezagutzen. Baina berak badu honen berri. Bera da, hemen. Horregatik. Torri, maja. Utzi hemen trapua. Kutsi eta drogaz. Zer moduz beraiekin. Bien. Bai? Sí. Majo? Bajo. Guapo? Primero, yo hablaba primero Cuchi. Bai? Cuchi Romero. Bai, Kutsi Romero. Mareako. Marea. Bai? Eta beraiek egin dituzte abestiak. Motxila 21-entzat. Ze abesti? Cuchi Bai? Romero Bai? canta No somos distintos. No, somos distintos, berak egindakoa ez da, eta beraiek zuekin egiten du. Eta drogazek? Drogas, no. Canta blanco negro. Bai, hori bai. Bai, baina egin zen beste abesti bat, motxilarentzat. Da beste. Somos la banda. Hombre, somos la banda. Mochila 21. Y venimos hasta aquí a meter mucho ruido. Hombre, hori nire etxean ere asko abesten dugu. Bai. Osea, que dituzue bi artista haundi. Yo toco explico. Vale, explikatu. Mucho tiempo yo toco el saxo. Bai? Eta zer? Hoy no toco el saxo. Hemen ez? Taldean. Taldean ja ez? Ja ez du jotzen. Zer jotzen duzu? Orain zer egiten duzu? Silban. Timbala? Bai. Orain timbala. Eta saxoa ez? No. Zer ba? Aspertu zara? No. Bueno, joko dute beste batzuk, Borjak eta joko dute. No. Ez, Todo. denak. Vale. Orain zu timbalarekin, orduan. Sí. Eta egin dituzue kontzertuak asko. Pila bat. Eta bat egin zenuten Madrilen. Madrilen. Joder, Madrid. Zer modu? Ongi. Eta gente famatua ere bai. Famosoak A zeudenak. mí me gusta canciones Norena. favoritas. Zein? Bisbal. Oh! Ezagutu zenuten Bisbal. Madrilen. Lo de Madrid. Hombre. Eta? Es bajo, Majo! simpático. Bai! ¿Sí? Hitz egin zuen zuekin, Bisbalek. Eta argazkiak? Fotoak? Yo no sé. Baita ere, Sí, bai. seguro. Ainoa horrelako esperientzia pila bat izango dituzte. Bai, pila bat, egia esan. Zeren kanpoan, David Bisbalekin egoteko aukera izan dute, baina horrelako beste jende askorekin ere bai, ezta? Bai, jende pila batekin egon gara hor, Madrilen kontzertu horretan Bai. adibidez, ezagutu genuen ere Ara Malikian bibolinista. Eta izan zen, izugarria, osea, niri gustatzen zait pila bat, bueno, eske jotzen du da, final bat. Bai.
eta bera gurekin jo zuen bibolina, gure abestian, eta izan zen, ostras, guretzat, bai, eta horrelako esperientzia asko ditugu, bai. Eta orain, ez zaitu urrera etortzen baina ditugu pila bat. Egon zarete ere, kanpoan, inglesa badakizu? Inglesa? Zeren Londresen ere egon zarete? Iñaki Alforjarekin. Sí. Amigo, zer egintzen duten Londresen? Sí, explico. Explika, a ver, bitartean zuritxuk, nola zuritxu dituzu patetak, no? Zune dizun bezala. Venga, explika, Londres. Esan, zer gertatu zen Londresen? Ainhoa lagunduko izu bestela, Zer gertatu zen Londresen, zer gertatu zen Egin zenuten gira. Hombre, Gira bat egin zenuten Londresen. 5 kontzertu. Eta gain... Los martes siempre Iñaki Alforja ha puesto un vídeo de Londres. Egin zenuten dokumentala. Sí. Hori da, bai. Begira, gainera, gaur daramadan kamiseta hau, de autistes. Bai, hango talde bat, autisten talde bat. Haiekin egin genuen interkambio bat. Behaiek onera etorri ziren, aintzanen, akordatzen za, autistiks, hemen jo zuten, eta gero gu joan ginen Londresera. Eta behaiek antolatu zuten Londreseko gira hori izan zen, elkartruke, bi elkarteen arteko... Bai. Aize ongi, horrelako oso esperientzia polita izan zen, bai, oso kuriosoa eta polita, bai. Eta joan zineten denak? Bai. Orain zenbat zarete motxilan? 21. Bolondresak, bai, hori da kasualidadea. Kasualidadea da hori, ez? Ze zaude, lotan ari aitzane. Nekatu gaia, laguntzen aldirazu hemen, Aizu, ekarri patata bat, a ber, Anabel. Majas. Venga, zu debei, venga. Hartuz. Platera, hemen, venga. Edo hor, bestela horregin, nik hemen egingo dut, venga. Aizu. Labana falta du. Atera eta hartu. Hor daude labanak, ez? Aterako dut, ez? Bale. Ainhoa, bitartean nik galdetuko dizut, zeren... Ari gara hitz egiten... Qué pequeño. Motxila 21. Yo lo sé. Berdin da, zu nahi duzun bezala. Motxila 21 ibilbide zoragarri honetaz. Baina, karo, suposatzen dut dena hain erreza ez dela izan. Ez, baina motxilaren kasuan, nola bihotzez egindako proiektu bat da. Bai. Egia esan bidea oso horreixa izan dela. Dena gaude oso ilusionatuta eta gauza berri horiek egiteko gogoarekin, eta egia da gure artean ere oso rollo ona daukagula, ez? Normalean taldeetan, badira gora berak eta, jende artean azkenean, hori, konbibentziak egiten dizu pixkartu hori edo, ez? Baina, motxila 21 ez dakitze pasatzen dut, hori ez dela gertatzen, beraz, egiten dugun guzti hori, aurrera. Orain hau, orain beste gauza hau, beste proiektu hau edo beste ideia hau. Eta dena aurrera egiten dugu, ilusioakin. Lehen aipatu duzu kanpoko laguntza izan duzuela, batetik profesional horiek leiho bat ireki zizuetela, eta instituzionaldetik eta izan duzue laguntzarik bide guzti honetan? Edo, instituzioak, edo entitate publikoak, edo... Motxila 21 izenean, gure bidea egin dugu eta gure bidea hor dago. Gu bakarrik egin dugu eta gure bide hori segitzen dugu guk egiten. Orduan, hori alde batetik, baina bestetik, egia da elkarteak, lagun elkarteak, instituzionaldetik diru laguntza jasotzen ari dela. Egia da, gobernu aldaketak aldaketa bat egon dela. Zuek nabaritu duzue, elkartean, nabaritu duzue, aldaketak ekarri du aldaketa. Elkartean. Erabat. Hombre, eta ikustekoa da ere, hemen daukazuen egoitza. Hoi da. Eta konbenio bat egin dugu gobernuarekin ere urtero diru laguntza bat jasotzeko, eta horrek egiten digu, hori lasaitasuna ematen digu, elkarteari, eta batez ere, beraiek, beraiek dira hemen daudenak, bizitzen diren, bizitzak hasi hemen egiten dute, beraz, behar dute. Nik egin lagunduko izut. Guzti hori behar dute. Eta jasotzen duzuen horretan, ez da bakarrik ekonomikoki jaso dezakezuena edo,
nabaritzen duzue beraiek hor daudela, beraien presentzia, esan nahi dut. Bai. Etortzen dira, Bai, ikustera, bai. egin duten hori ikustera, Bai, eta aurrerapenak zuei entzutera. Bai. Uxue Barkos adibidez etorri zen inaugurazioa egin genuenean, hemen egon zen, diskurso bat egin etorri zen, zuen. da presi? Bai. Bai, aintzane. Urduri jartzen zara? Bai. Eta egia esan, hori, nabaritzen da, bai, hor daudela, Asiron ere etorriko da datorren astean. Etorriko da Josebare, bai, beira, ja urduri jarri zaigu aintzane. Bai. Ai, ama! Gainera, Asiron izan zen, nire irakaslea izan zen ikastolan. Bai, Zure ere, bai, ez? bai. Claro. Elkarrekin ikasi du guainoak eta biok. Bai. Eta tipo egia esan oso jatorra. Nik asko Osea, gertutasun hori jasotzen duzue eta herriarekin daudela ere nabaritzen duzue. Bai, nabaritzen da, bai. Ekintza sozialekin bat egiten dutela, aldaketa bat nahi dutela egin, gizarte honetan, ez? Azkenean, denok egin behar dugu bat, ez? Gizarte hori aldatzeko. Eta instituzioetik laguntzen badute, askoz, eske da ideala. Bai. Zuen kasuan, ari gara, moztu zara ez? Ez. Zuen kasuan, ari gara Down sindromearen elkarteari buruz ari gara. Baina, behar bereziak edo dituzten elkarte guzti hauek badute behar hori, zuk esaten duzun laguntza hori, gertutasun hori behar dute. Eta iruditzen zait, gizarteak, ari ginen instituzioak, baina gizarteak ere badugula zer emana, zer eskainia, zer egin dezake gizarteak. Gizarteak, begira, nik uste inklusio hitzak dena esate duela. Inklusioa da eman, ekarri, ez? Nik ematen ematen diazu, baina berdin du Down sindromea edo zer gauza izan, horregatik diot. Da, hori, nik ematen dizu, zuk ematen diazu, eta gure inguruan, gure auzoan, gure herrietan bada norbait, laguntza hori behar duena. Eta berak ekarriko dizude bai, zerbait. Hori da garrantzitsuena. Niretzat hori da inklusioa. Eta ez zaitzu iruditzen askotan guk jartzen ditugula, kasu honetan, aintzanek ez dituen filtro batzuk. Esan nahi dut. Guk badugu beste motxila bat, Bai. Aurreritzien motxila edo ez dakit nola deitu, eta jartzen ditugu filtro batzuk, lehen esan dizudana, ez? Nik aintzanerekin harreman bat eukitzerako orduan, askok filtro batzuk jartzen dituzte zuzenean. Beraiek jartzen ez dituztenak. Bai. Eta orduan ez da harreman natural bat sortzen. Ja, bai, egia da, filtroak ditu. Irudipena dut, Bai, horrela da, azkenean txikitatik erakusten dizkigute filtroiek ere, bai, Ja, karo, eske hezkuntza kontu bat da agian. Hezkuntzan egin beharreko lan handi bat dago hor. Inklusioa. Hoi da. Baina aurrek oso erraz jasotzen dute inklusioaren kontua. Naturalki. Berdinetik berdinera. Ez dute egiten ezberdinen arteko harreman bat. Hori egia da. Ez? Ni konturatzen naiz, adibidez, pentsatuz ez, aintzaneren bizitzan, ni azkenean egon naiz bere bizi guzian ondoan, ez? Aizpazarete. Gara, beraz, hori, sorte hori izan dut, bere ondoan izatea, ez? Eta, ni bai, txikitan ikusten nuen bere lagunak ondoan zeudela, batez ere eskolan inguruko lagunak, herrian beste mundu bada, herrian ez da horrela, dorraun, kasu honetan. Eskolako lagunak hasieran egoten ziren berarekin, eskolatik aparte, baina handitzen joan zen heinean, gero eta distantzia gehiago. Baina herrian hori ez da gertatu, bere lagunak hor daude. Eta bere laguna deitzen diote afatzera joateko, elkartera, edo herritako festetara joateko, desberdina. Osa, que fandangeoa gustatzen duzu. Zara pixka fandanga? Bai. Joaten zara... Explico yo. Venga, va. A ver, venga. Yo fui a Roma. Vale. Lehen hasi da Romarekin. Cambio de tema. Vale, Erromara joan zinen, motxilarekin, bai. Eta? Una visita de... no me acuerdo. Zein bisitatu genuen, a ver. A tirar dinero. La Fontana di Trevi. Zinen? Bai, noski. Eta botatzen nuen dirua? Luego ha comido helado.
Amiga! Helatu pila bat gainera. Ona? Hombre, hango helatua. Hemen ere badugu helatu ona, maja? Hemen ere bai. Bueno, eta orain beste gauza bat, Aintzane. Egin duzue, bai, barkatu. Egin duzue abesti berri bat. Osasunarentzako. Ah, sí. Ai. Osasuna somos todos. Abesti hori egin duzue. Osasuna somos todos. Osasuna denok gara. Bai. Hori da, osasuna genuineko nola izan da histori guzi hori? Ba, Osasuna badauka beste talde inklusibo bat, horregatik. Osasuna genuine izena dakana. Eta beraiei okurritu zitzaien, motxilarekin kontatzea himno hori egiteko, himno bat egiteko. Orduan, gu horretaz sartu ginen, himnoa komposatu, letra, musika eta dena guk egin genuen. Eta bueno, eta parte hartu zuten gainera Osasunako kategoria ezberdinetako, bai gizonezko, bai emakumezko, bai izan zala, hori bai izala Osasuna denak gara. Bai. Oso polita, izan zala. Patata. Ematen du telebistan biziguzia eman duzula. Ai, ama, Jesus, deskatua. Oso ongi. Bai, eta izan zen, egia esan oso polita, esperientzia, bai, izan da. Horre egin dituzu, hori da orain dela gutxiko kontua, Azaroan egin genuen grabaketa, osea, pentsa, bai. Badut beste kontu bat, zuekin komentatzeko, zeren txori txiki batek esan dit, agian izan zaitezketela aurtengo txupinaza botatzen dutena. Bai. Eta hori? Zer gertatu da hor, nola da historia? Nola gertatu den, gauza da, Euskal Herriko txistularien elkartean dago Iruñako txistulari alardea, ez? Bai. Eta behaiekin hainbat ekitalde egin ditugu eta erlazio handia daukagu. Eta egun baten etorri ziren Patxi eta Fermin ensaio batetara. Eta komentatu ziguten aizu, pentsatu dugu zuek izan zaitezketela txupinazoa botatzeko kandidatuak, ez? Bai. Zakin nola esaten da euskiaz, kandidato? Hautagaiak. Bai, hautagaiak. Eta ze iruditzen zitzaigun, ados geunden, eta hori, eta esan genuen, nolaz gara egon behar ados horrekin, aurrera. Eta, bueno, hautagaitza hori bota dute, instantzia egina dago. Eta, bueno, ekainean izango da, Iruñan errolatua daudenek, aukera izanen dute bozkatzeko, zuek izatea urtengo Sanferminetako. Bueno, Iruña! A ber, mugitu zaitezte! Aukera daukagu ekainaren bitik, ez dakit, hogeira esan duzu? Hogeira uste dut. Hogeira. Edo 21, eta gero... Horrendik, badugu denbora orduan. Bai, noski. Badugu denbora. Bai. Denak eta aukera probestu beharra dira. Ez da ohorezko edo esan dezagun aukera bakarra. Jaso dituzu ere bai, errekonozimenduak eta merituak eta pregoia ere egin izan dizue. Bai, pregoia Iruñeko udaletxean egin genuen eta egia esan oso politia izan zen, bai. Horrelako, ezakit goraipamen edo nola deitu, baina suposatzen dut elkartearentzat, kidentzat, motxilarentzat, denentzat, badela pozteko arrazoik bat, noski, baina zeo gehiago ematen duela horre. Aurrera jarraitzeko indarra. Bai, egia esan ematen du indarra eta baita ere pentsatzen duzu, gizartean nolabait ezagutzen ari da hor beste alde bat, ez? Eta hemen badagoela bizia eta neska mutilak elkartean gauza asko egiten dituztela, oraindik gauza asko daude egiteko, adibidez, zahartzaroa oraindik mugitu gabe dago, ez dakigu nola izango den zahartzaro hori hauentzat, azkenean lehen ez ziren hainbeste urtez bizitzen, orain bizitara gehiago, eta da hori esparru bat oraindik landu gabe. Erreferentzia hartzen dituzue besteen esperientziak, ez? Baita ere, bai. Ongi funtzionatzen badute, zergatik ez. Bai, nik beti izan du gainera, ongi funtzionatzen duena, kopiatu egin barra dago. Horrela da, bai. Eta, bueno, ilusio handiz esaten dizuna, ikusten zu gizartean nolabait ezagutzen duela proiektua, ezagutzen duela nola bizi diren, eta ezagutuko dutela ere ze beste gabezi dauden. Claro. Nabaritz, hasiera batean elkarte, iruditzen zait, elkarteak sortzen direla
laguntzak ez daudelako, eta tira egin behar duzuelako familiek. Bai, horrela da, Pairatzen duzuen familiek, eta horrela sortzen dira elkarteak. Bai. Baina gaur egun, elkarte horiek bide oso oparoa egin dutelako gainera, zabaldu dira gizartera. Eta gizartearen babes hori jasotzen duzue? Bai, nik uste baietz. Esan nahi dut, ez zaudetela bakarrik, sentsazio hori. Gero eta gehiago jendea badakitz egiten Pixkanaka, den. bagoazela. Bai, nik uste baietz, bai. Bueno, pues hortik jarraitu Gizartea behar dugu. aldatzen ari da. Aldatzen ari dena da, Aintzane, ari dela dena Bai? fregatzen, Aizu? dena garbitzen, harrikoa egiten, baina patata tortilla egin behar dugu, Aintzane. Boi, esaten du. Esaten du, bai. Claro, ari da dena, ontzi garbi gailuan sartzen, dena aurreratzen ari da. Eske, Anabel, ez dizut kontatu. Aintzane, pixu batetan bizi da independiente. Eske nahiko independiente dela Ikusten hartu duzu, naiz. Bai, bai. Ez Denak utzi gaitu, hauek hitz egin dezatela ni manuela gauzak aurreratzen. Gu hitz eta putz eta bera lanean, hola. Oso ongi, Aintzane. Bueno, orain ja egin behar dugu hau. Zura joan behar gara. Bai. Bale? Egingo dugu dena horrela tita. Telebistan egiten den ezela, trampa pixka bat egingo dugu. Bale? Aintzane? Bai. Venga, ba, trampa txiki hori egitera goaz. Vale. No? No. Sí. Joder. Bueno, Aintzane, orain bai. Hau, Ai, tema. nork egiten du horrelako patata tortilla? Patxikok? Sí. Egiten du zure aitak. Sí. Bueno, zuen aitak Gure aitak egiten bai. du, ezta? Sí. Baina hau egin dute Aintzanek eta Ainoak. Sí. Bai? Eta jan behar dugu zeren gero daukazu ensaio. Joder. Yo. Zazpitan, badugu denbora. Vale? Vale. Ainoa, utzi, lasai. Motxila 21, utzi, lasai, beste lagonen da hor. Motxila 21 buruz hitz egin dugu, baita elkarteari buruz, 13 urte luze egin dituzue, eta gelditzen direnak, baina ze gustatuko litzaizuke izatea motxila 21? Niri gustatuko litzaidake erreferentzi bat izatea diskapazitatea daukaten pertsonentzat, baina baita ere gizartearentzat. Gizarte osoarentzat, ez? Mundu inklusibo horretan musikak ere badauka bere tokia, ez? Eta kasu honetan motxilak bere tokia egin du eta hori, erreferente bat izatea, ez? Musika mailan eta diskapazitatearen arloan. Motxila hori gizabanako bakoitzari ere jazte, ez da? Motxila hori denok eraman dezagun, bakoitza daukagu gurea. Bai, dudik gabe. Ba, placer bat izan da, pareja? Plazerra gurea. Plazerra, beste egun batean dorraura joan behar naiz. Bai, joan behar naiz dorraura festetara, eta inbertu tantza zurekin. Bai. Solo a mitad, solo está dos. Ala! Teknikariak bakarrik asen eta alder. Bueno, pues ni Ainoarekin joan behar naiz. Bai, deno batera joan bugara, noski. Egon bidatua zaudete. Eskerrik asko. Ba, mila esker, zer bat izan dela. Zuen elkarte honetara ekartzea eta zuekin solasaldia eukitzea. Oseak, beste bat arte, bale? Bai, eskerrik asko zuei. Eta zuei, betikoa, beti gauza bera esaten dizuet, jakin nahi baldin baduzue, datorren astean norri izanen dugun, ez utzik egin. Aio! Orain jatera! Orain bai! Orain bai!